Euskal Herrian jaio gera, baina ezin gera euskaldun izan. Beraz, Euskaren nazioa desegin diguten lanen seinale izango da hori. Beraz, Euskal nazioaren eta Euskaren historia soziolinguistikoa ezagutu beharko genuke, zerbait gertatu den, zer gertatu den jakiteko, zeren eta gertatu den horrek hain zuzen ere eragosten digu gaur euskaldun gisa bizitzeko modua. Beraz, memoriaren beharra alderdi hortatik dator. Iragan historikoan gertatu zaizkigun hainbat gauza ezagutu behar ditugu, zeren gauza horien artean besteak beste dagoelako herri hau norbaitek edo estaduren batek, eta kasu honetan badakigu zein estadu izan diren, estadu bi baitira, menpean hartu gaituzte eta gure nazioa eta gure hizkuntza minorizatu digute eta minorizazioak besteak beste ondorio hori du. Ezin bizia geure hizkuntzan. Beraz, memoria historikoaren beharranik alderdi horretatik azpimarratzen dut, iragana ezagutu gabe nekez erantzun diezaiokegu gaur gertatzen denari eta nekez ezagutu dezakegu zergatik gauden bezala.